Euskaldun xamar baten bizi gehala esango nuke, eta nik hemengo errealitatea ez dut gazteleraz imaginatzen, nik aldean bizimodu guztia euskeraz egiten dut, edo saiatzen naiz, eta hemengo berri euskera ez da beste hizkuntza baten jasotzea oso arrotza egingo litzaidake, eta hor kokatzen denik tokiko hedabideen garrantzia. Zoritxarrez, euskalgintza oro har eta euskal prentsa horren barrun eskaintzen duen maila eta egiten duen lana baino askoz egoera prekariogon ere bizi dela kontun izan behar dugu. Eta askotan gauzak existitzekin konformatzen geha, baino begiratu behar genieko baita ere existentzia horren duintasunei, eta nik uste dut gure arduratako bat dela euskal prentsa existitzea, baino era duin baten lan egin ahal izatea egunero produktu hori eskaintzeko.